eskerrik asko gaur ona bildu eta hurbildu zareten guztioi. Eskerrik asko baita ere edabideei, hain zuzen ere gaurko aurkezpen honi importantzia eman eta babesteagatik. Iruñeko udalari baita ere leku zoragarri honetan gaur aurkezpen hau egiteko aukera eskaini digulako. Eta eskerron berezia gaur aurkeztuko dugun ikerketan parte hartu duten guztiei, baina batez ere Xabier Erize eta Carlos Vilches zuzendari zientifikoei. Eta jakina, eskerrik beroenak, Nafarroako gobernuari Euskara Bidearen bidez posible egin dutelako gaur aurkeztuko dugun ikerlana burutu ahal izatea eta ezagutzera emango ditugun ondorioetara heltzea. Beraz, eskerrik asko. Ikerketa honen jatorria 2019-tik 2023 bitartean Nafarroako gobernuaren eta Eusko Ikaskuntzaren arteko hitzarmenaren bidez gauzatu zen proiektu batean dago. Eta proiektu hori da aniztasunaren kudeaketa demokratikoa Nafarroan. Horretan oinarritzen da. Egitasmoaren helburua Nafarroako bizikidetzaren indarguneak eta ahuleziak kultura ezagutzea izan zen, ulerturik eta abiapuntu gisa hartuta kulturalki anitza den, inmigrazio kopuru nabarmena duen eta nortasun sentimendu askotarikoak dituen lurraldea dela Nafarroako foru komunitatea. Ikerketari esker ondorioztatu zen, besteak beste, administrazio publikoan euskararen tratamendu normalizatuaren inguruan jarrera polarizatuak agertzen direla. Eta agerian geratu zen baita ere, belaunaldi berriek jarrera irekiagoa dutela, bai hizkuntzaren eta bai kulturaniztasunaren aurrean. Azterketa hartan, hala ere, funtsezko galdera bat egin gabe edo erantzun gabe gelditu zitzaigun, eta galdera hauxe zen. Nola bermatu eleaniztasuna, kulturaniztasuna eta euskararen eta euskal kulturaren transmisioa 21. mendeko Nafarroan? Galderari erantzuteko, foru komunitateko errealitate soziolinguistikoa aztertzetik abiatu gara. Gure gizartearen euskararen gaineko onarpen maila zein nolakoa den aztertu nahi izan dugu. Eta txostenean agertzen da erresonantzia soziala bezala. Eta horretarako erresonantzia hori bideratzen duten diskurtso elementuak aztertu dira. Hauxe beraz, Eusko Ikaskuntzaren ekimenez eta Euskara Bidearen laguntzarekin egindako ikerketa. Eta lanketa horren emaitzak jasotzen dira gaur aurkezten den txostenean. Zuzendari zientifikoek berehala azalduko duten bezala, lana bi fasetan egituratu da. Lehenbiziko fasea 2023an maila kualitatiboa egin zen, azterketa kualitatiboa. Eta 2024an, iazkoan, proiektuaren alderdi kuantitatiboa landu zen. Beraz, 2 urte eta urte bakoitza fase baterako. Lan honi esker, euskararen sustapenerako gizarteak zein nolako diskurtsoak babesten dituen identifikatu ahal izan da. Eta horrekin batera, baita ere, zeintzuk diren diskurtso urrunenak, hau da, adostasun sozial nahikorik lortu ez dutenak edo lortzen ez dutenak. Aipatu lantaldeak, egitasmoaren hasieran ezarretako helburuak erdiestea lortu du. Galdegindako herritar guztien hizkuntza hautua edo hizkuntza segurtasuna bermatuta, euskararen sustapenerako topaguneak eta diskurtso oinarriak zeintzuk diren azaleratzea. Ez dut amaitu nahi, ikerketa taldea zoriondu gabe, egindako lan bikain honengatik. Nafarroan euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko jarrerak ezagutarazteagatik eta etorkizunera begira egin daitekeen bidearen norantza argitzeagatik. Izan ere, hizkuntza bat eta ezein hizkuntza ez baita gizartea zatitzeko elementua, baizik eta integraziorako bidea. Zentzu horretan uste dugu Nafarroan bide zabal eta oparoa dagoela egiteko euskararen oinarri sozialaren edapenean. Eta sinisten dugu, benetan, lan hori inor baztertu gabe egin daitekeela. Eskerrik asko eta hitza ematen diot Ana Ollori, Nafarroako gobernuko 2. lehendakari ordeari.
Eta egunon guztiei, eta egia da plazerra da gaur Nafar Gobernuaren izenean egotea, bai ni, bai Javi Arakama Euskarabieko zuzendaria. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet, alde batetik Xabier Erize eta Carlos Biltzesi, azterlanaren bi egilei topaketa honetan ezagutu eta eztabaidatu nahi dugun lana. Eta bestetik Eusko Ikaskuntzari eta bere lehendakari Ana Urkizari. Bai horrelako ikerketen aldeko apustuagatik, bai ekitaldi hau antolatu izanagatik, nire ustez garrantzitsua den gai bati buruz ezagutza trukatzeko eta eztabaida lasaia, errespetukozkoa eta sakona izateko gune egokia izan daitekeelako. Oso garrantzitsua gure lurraldean, eta oso garrantzitsua da, halaber, gezurren aurrean, gure gizartearen jasotzen ditugun albiste falsuen aurrean, batez ere gazteen artean. Beraz, Nafarroko gobernuarentzat oso garrantzitsua da ezagutzea izatea gure politika publikoi argia emango dieten ikerketa zorrotzak burutzea eta hizkuntzalaritzaren arloan ere. Eskerrik asko horregatik guztiagatik. Nafarroko gobernuko lehendakari ordea naizen aldetik, gure komunitatearen aniztasunaren isla izan nahi duen gobernu aurrerakoi baten izenean hitz egiten dut. Gizarte kohesiorako elementu gisa, euskararen aldeko apustua egiten duen gobernua orainaldiko eta etorkizuneko balioa gisa. Eta gainera, bizikidetaren alde egiten duena, baita hizkuntzaren alde ere, pluraltasunaren eta aniztasunaren jakitu. Eta azkenik, Europako testu inguruan euskara balio erantzi gisa ikusten duen gobernu bat, mezu fascistek zein ultraeskundarrek gizarte uniformeagoa baten alde egiten duten mundu batean. Izan ere, kontseilaria naizen aldetik hizkuntza politikaren arduraduna ere banaiz, eta hemen dugu gurekin ere Euskararen Nafar Institutuko zuntzendari kudeatzaile Javi Arakama. Eta era berean, memoriaren eta bizikidetzaren arduraduna. Horregatik, elkarbizitza linguistikoaren aldeko apustua egiten dugu, guztion artean lanean jarraitu behar dugun Nafarroko horren funtsezko ardatz gisa elkarbizitza aniztasunetik eta pluraltasunetik ahalbidetuz. Aniztasun politikoko identitate aniztasuna, kultura aniztasuna, generoena, sinesmenena eta hizkuntzarena ere. Hizkuntza batzuek eta nire departamentoren hirugarren ardatzaekin lotzen dut, kanpo ekintzarako zeinak Europako panoramaan balio erantzia duen komunitate gisa kokatzen gaituzte eta berezko hizkuntza bakarra mendetako historia eta baita etorkizun oparoa duena ere euskara alegia. Halaber oso garrantzitsua da Nafarroko gobernuak Eusko Ikaskuntzako bezalako erakundekik lankidetza egonkorraren aldeko apustua egitea. Lankidetza horrek denboran ditu sustraiak. Azken urtetan bakarrik hor dago 2018ko gure jendea aniztasuna eta kohesio bideak ekimena, edo 2019an hasitako aniztasunaren kudeaketa demokratikoa Nafarroan proiektu partekatua elkarbizitzan eta kultura demokratikoan fokua jartzen zuena. Lankidetza hau, erran bezala, oso bizirik dago hizkuntza politikoaren arloko eztabaida eta plangintzei euskarri eta ikuspegi zientifikoa eta analitikoa batekin ekiteko aukera ematen baitu. Horri esker, modu lasai eta sakonean heldu ahal izango diogu eta horrez gain geure burua zor diogun gizarteari bertan diharduten iritziak eta sakoneko korrenteak aztatzen lagunduko digu. Ez du gehiago luzatu nahi, baina hausnarketa orokor honekin batera eta azterlan honetako datuen bateratzea aurreratu nahi izan gabe, hori aidituei nire poza adierazi nahi dut, izan ere lan honen emaitzak Euskarabiak hizkuntza sustatzearen arloan dituen jarduera ildo estrategikoa nagusien orientazio berresten dute, baita Euskararen eta administrazioaren arloan egiten ditugun ekarpenak, bizikidetzaren aldeko filosofia, borondatezkotasuna, arrazionaltasuna eta mailakotasuna ere
euskararen aldeko konpromisoa eta uste sendoarekin. Eta era berean, hizkuntzari eta hizkuntza biziketxari bezerik egiten ez dioten eremu posibleen hobekuntza edo alerta puntuak adierazten dizkigu erakundeok eta nire ustez gizarte zibilak ere kontuan hart ditzakegunak. Mila esker zuen arregatik, izan ongi. Nik labur-labur aurkeztuko ditute gure gorko protagonistak, ikerlariak, eta labur-labur uraiza sartu dugulako, ze kurrikulumak ikusten hasita, benetan esperago ez litzateke laburra izanen. Xabier Erize Etxegarai, nafar filologoa, soziolinguista, historialaria eta kudeatzailea da. Euskal Filologian doktorea, Euskal Herriko Unibertsitatean, irakaslea, Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntza plangintza gradu ondoan, euskaltzain urgazle izendatua, 2016an, eta zenbait idazlan ditu, adibidez, Nafarroako euskararen historia soziolinguistikoa, 1973-1996, Vasco Hablantes y Castellano Hablantes en la historia del euskera de Navarra, 1989an egindakoa, eta llengua, identitat, 2001an, eta horrez gain, igual gero honetaz ez dakit galdetuko zaiztuen, igual nik neuk egin dut, ikerketa interesgarri batzuk egin ditu, besteak beste, Nafarroan erdaldunen motivazioak ezagutzeko, behintzat interes handiko ikerketa izan zelako aipatzen dut. Carlos Vilches Plaza, politika eta soziologia zientzietan lizentziatua, Madrilgo Unibertsitate Konplutentzean, soziologian doktorea, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, bertan irakaslea ere bat, eta bere lana Nafarroako Unibertsitateoen Euskaren aurreko jarreren bilakaera, 1982-2002 izan zen. Badakigu zertaz ari garen, gai hau proposatu genuenean, ikerketa askotan hartu du parte, ezin dira hemen labur bildu, baina bai arlo nagusiak, batez ere soziolinguistika arloan, migrazioak eta kulturarteko bitartekaritza arloan, eta baita ere osasun arloan ere. Irakaslea izan da, Nafarroako Unibertsitate Publikoaz gain, Bergarako UNED-en, Euskal Herriko Unibertsitatean, INA, ANEL, ESIK, Club de Marketing, IPES-en, eta bar luze bat. Eta, esaten duen moduan, motz hau egin da, nospitzan da haientzat, egizunean, eskerrik asko. Egunon eta mila esker guztioi. Hemen zaudeten hori, Eusko Ikaskuntzari, Nafarroako Gobernuari, eta baita ere, ikerketan informatzaile bezala edo kolaboratzaile bezala parte hartu duten pertsonei, bai taldeetan eta bai inkestan ere. Haiei esker dugu ikerketa hau eta haiei esker dugu hau kontatzeko. Bai, egunon guztioi baitare, esan beharra dago guretzat izan dela lan ikaragarri hau 2 urte, 3 urte egon gara elkar lanean eta Xabierren ideia sortu zen, orain dela 4 edo 5 urte, eta esan genuen, jubilatzen garen momentuan hartuko dugu JK lana. Eta hala izan da, eta nik uste lana oso interesgarria da. Baita ere, hasieratik urtean zehar izan dugu kolaborazio asko, garbi geneukan egin bertzen ikerketa zela hasieran kualitatiboa. Zeren, ja ikusten zen, eta gaur egun azken bolada honetan garbi ikusten dugu, nola diskurso aldakorrak sortzen ari dira, egoera emergente batean gaudela, eta oso interesgarria da ulertzeko azkenian zergatik pasatzen diren gauzak eta zergatik euskararekiko diskurso diferenteak sortzen ari dira, kualitatibo perspektiba hartu behar genuen. Eta hortik abiatuta, orain aurkeztuko dizuegu lortu dugun emaitzak. Ikergaia orokorra euskararen sustapenean erronka soziala,
honetan pixkat zentratu daga. Euskara bezalako hizkuntzek erronka bat dute, bai? Onarpen edo legitimitate sozialarekin sustatzea gizarte demokratiko batean. Eta hori ere, legitimate hori etengabe berritzea. Onarpen sozialaren gako bat, erresonantziak lortzea gizarte zabalean. Ikerketa honetan hainbat kontzeptu erabili ditugu, eta 3 aipatuko ditugu nagusiki. Erresonantzia, elementu diskurtsuak eta interes taldeekiko elkarrizketa. Erresonantzia kontzeptua da kausa sozial baten sustatzaileen mezuen balioak, emozioak, interesak, ekintzak, ideologiak eta herritarren artean erresonantziak sortzen direnean, sintonia bat, konexio bat gertatzen denean, kausa horrek arrakasta lor lezake gizartean. Eta bestela, disonantziak sor litezke edo esparru mugatu batean geratzea, kausa sozial hori. Eta noski, euskararen sustapena kausa sozial bat da. Bigarren konzeptua da elementu diskurtsuak. Eta diskurtsoen esparruan kokatzen gara. Elementu diskurtsuak, diskurtso kate baten pieza errealak dira. Edo gaiak, edo ezagutzak, edo ideiak, edo emozioak, edo balioak, edo portaera linguistikoen motibo subjetiboak. Hau da, diskurtsoa gauza potolo bat izan daiteke, adibidez euskararen aldeko diskurtsoa, eta hor tartean elementu asko daude, eta horregatik erabili dugu konzeptu hori. Eta diskurtsoek eragin argia dute harreman eta praktika sozialetan. Horregatik dira importanteak. Hirugarren konzeptua da bidezko interes taldeekiko elkarrizketa. Kausa sozial baten edo erakunde baten bidezko interes taldeak kausa horren jardueren ondorioak, onurak edo kalteak dira, jasotzen dituztenak dira. Hori literaturan dago eta asko erabiltzen da. Eta euskararen sustapenaren bidezko interes taldeak gure kasuan nafar gizarteko sektore gehienak dira. Konzeptuak lotuta izango genuke elementu diskurtsibo batzuk herritar gehienen artean agertzen badira eta elkarrizketaren bidez kontuan hartzen badira, errazagoa izango da horien inguruan erresonantzia soziala lortzen duen sustapena egitea. Erresonantzia, elementu diskurtsiboak eta bidez taldekiko elkarrizketa. Aurkezpena edo ikerketa bere testuinguruan kokatzeko, testuinguru soziolinguistikoa, ez? Eta hezkuntzako datuen bidez aipatuko dugu. Kontuan izan, euskarak Nafarroan hezkuntzan lortzen dituela daturik altuenak, ezagutza edo erabilera baino altuagoak. Orduan, hezkuntzako datuak esanguratsuak dira. Eta gainera, hezkuntzaren bilakaeran praktikak, jarrerak, balioak, autuak eta transmisioa gutxienez biltzen dira. Eta hau da grafika, hezkuntzaren bilakaeraren grafika Nafarroan. Marra berdea euskararen marra da. Eta marra horia gaztelaniaren marra da. Marra berdean euskararen marra esan dut, baina dira euskara duten ereduen bilduma. D, gehi A, gehi B ereduak denak batuta, marra berde hori agertzen da. Hor, irudiak grafikoa ikusita, ikusten da egonkortasuna, baina euskara duen hezkuntzaren pixka bat beheranzkoa. Eta alderantziz, gaztelaniazko hezkuntzaren goranzko egonkortasuna. Egonkortasuna da nagusi eta marrak jaia paraleloak dira, baina pixka bat hasi dira haien artean bereizten.
Ikerketaren helburuak eta hipotesia. Helburuak hauek izan dira. Helburu nagusia, nafar gizartean onarpen soziala lortzen duten eta lortzen ez duten euskararen sustapenari buruzko elementu diskurtsiboak identifikatzea eta aztertzea. Eta helburu espezifikoa izan da elementu diskurtsibo horien banaketa soziala aztertzea. Eta ikerketaren hipotesia, abiapuntuko hipotesia, izan da badaudela hainbat elementu diskurtsibo Nafarroako gizarteko sektore zabal eta desberdinen artean onarpena lor dezaketenak. Euskara sustatzeko aukera ematen dutenak eta ikerketa honen bidez identifika eta azter daitezkeenak. Orain begiratuko dugu baita ere gaiari buruzko lanen egoera, bai, zein izan diren abiapuntu bezala erabili ditugun ikerketa. Bai, ikerketa honen sentido handiena da, lehendabiziko aldiz egiten dela olako ikerketa bat Nafarroan. Nahiz eta beste ikerketa baita ere daudela, hemen kasu honetan, esan dugun bezala, hasiera kualitatibo bat eta kualitatibo horretatik sortu da galdetegia bigarren partean gero aipatu dugunez, bai? Pasatu Mixales. Guazen ikustera ze aurrekariak dauden, bueno, aipatu den bezala, nire tesi doktoralean baita ere egin genuen urtean zehar jarraipen kualitatibo eta kuantitatiboa euskarari buruz zenorako jarrera zeuden universitario personen aldetik, eta hori da erreferente bat. Gero baita ere Martínez de Luna, Erize, Etxaniz eta Elizagarate egin zuten olako ikerketa bat, baita ere prozeso kualitatibo batetik abiatuz barkan. Nafarroan badaude baita ere historikoki beste lerro batzuk euskararekiko ikerketan ikuspegiak aztertu, bai? Batzuk kualitatibo gutxi, baino kuantitatibo gehiago, eta hauexek dira. Modu kualitatiboan, Erize, Eusko Ikaskuntza eta Nafarroko Gobernua 2001 eginta, nagusia Zabalo eta Mateos, bai? Beste aldetik, baita ere mundu kuantitatiboan, historikoki egin diren garai batean politika linguistikoa, Nafarroko Gobernuko politika linguistiarekin, Borrodabe Azkonarena, CIES, Biltxasetako zin Nafarroan zertan den ikerketa potente bat, 10.000 inkesta egin genuen garai hartan, ez da erreferenterik gehiago egin soziolinguistikan olako ikerketa impotente inkesta aldetik, eta gero inkesta sozialistiko beran dauden seriek 1981 2021 arte, bai, sekuentzialki egiten diren estudio soziodemografikoak Nafarroan. Gero baita ere ikusi dugu beste hizkuntza estudioan ez daudela parekaturik beste herrietan, ez da ere horregatik ikusten dugu gure ikerketa hain berezia eta hain berria denez. Gero deigarria geratzen zaigu Balear uharteko Katalanera eta Irlandako gaelikoaren inguruko aurkikuntza batzuk obligazioaren sentipenak horretaz. Metodologiari buruz komentatuko dugu baita ere zehatz eta mehatz nola egin den, esan dugun bezala, hasiera metodologia kualitatiboa diskursoak ezagutzeko eta horretan oinarriturik bigarren fase kuantitatiboa inkesta prozeso baten bidez. Bai? Honekin asuntoa zen sakonki ikertu eta jakin zeintzu ziren Nafarroko populazio osoaren diskursoa. Zen hori baita ere aipatu nahi nuen azkenean, baita ere euskaldunak eta erdaldunak adina diferentekoak sartu dira gure ikerketan. Kualitatiboaren ezaugarriak aipatuko ditut pixka bat, eta hau interesgarria da, egin genuen 9 talde triangularrak perfil soziodemografiko diferenteekin, bai? Horiek pixkat izan dira Nafarroko zonalde diferentetan,
egin dira, Bazan, Bortziriak, eta bestetan, noski, nahi dut esan, Bazan aldean aparte Iruña herrian, Herriberan, bueno, sakabanatu dira taldeak Nafarroko zonalde guztien arabera. Bai, egin zen baita ere talde espezifiko bat etorkinekin, bere diskursoa eta oso interesgarria izan zen baita ere bere diskursoak eta bere ikuspegia euskararekiko baita ere. Gero Larraun Lekunberrin, Lizarran eta Fallan Tuteran lana egin zen, bai. Esan behar da baita ere talde guztietan desberdin genuela adinaren araberan, generoa oreka izan zen talde guztietan, eta baita ere gero klase sozialen araberan desberdindu ziren taldeak, zeren taldeak homogeneoak montatzen dira, bai. Gero beste aldetik oso importantea da nola eraikitzen diren taldeak, bai. Bazagoen posibilitate diferentea, normalean egiten diren estudioak gehienetan kualitatiba, eztabaida taldeak edo talde fokalak erabiltzen dire, hori deitzen dugu talde sozializatuak edo talde sozialak, kasu honetan talde personalizatuak erabili ginun, eta talde triangularrak azkenean dira 3-4 personak hitz egiten dutela erabat libre, eta importantena da hemen posible dela estudiatzea sortzen ari diren diskurso berriak, bai? Eta pentsatzen genuen euskararekiko momentu oso importantea zela, ikusten genuelako aurretik diskurso aldaketa zela, eta horregatik aukeratu genuen praktika edo teknika berezi hau. Batez ere sortzen dira historia diskurso personalak, baina baita ere taldearen adostasuna edo konsenso lortzen da. Horregatik oso egokia da, esan dudan bezala, diskurso emergente hauek aztertzeko. Gero, kuantitatiboan, fitxa teknikoa hortxe daukazu, ez dute errepikatuko dena, baina 1000 inkesta inguruan, 900 inkesta egin ziren, eta hori baita ere da ikaragarrizko potentzia analisis egiteko. Gero, komentatu nahi genuen baita ere, fase kualitatiboan, nolabait hasteko dinamikak, planteamendu oso irekia erabili genuen, eta ez galdera baizik eta gaia hasteko hitz egiten zabaltasunean eta aurre iritsi edo prejuizio gabe planteatu genuen parte hartzailendako zein zen Nafarroko identitatea, nola eraikitzen den, ze elementua jokoan edo jokoan zeuden eraikitzeko olako kontzeptua, eta hor nahi genuena zen ikusi euskara nola lotzen den beste elemento kultural eta ideologiko. Eta oso ongi gertatu zen, eta lehendabiziko taldean funtzionamendu oso ona eman zuen, eta hortik aurrera dinamika guztietan erabili genuen hasteko formula, bai? Gero, barne kohesioa fase kualitatiboan eta kuantitatibo jarraipen bezala oso importantea izan zen, eta koherentzia asko ikusi zen kualitatibo fasean eta gero kuantitatibo fasean. Komentatu dudan bezala, kualitatiboa egin ondoren diseinatu genuen galdetegia. Horregatik galdetegia oso freskoa da eta sortzen diren elementu batzuk eta galdera batzuk nahiko berriak dira eta personen batzuengan sortu dute olako galdera, zergatik egiten duzu galdera hau edo, batez ere koherentzia hori dagoelako, kualitatiboan sortzen diren elementu berriak eraman genuen galdera forman kuantitatiboki eta portzentaietan neurketa egiteko. Eta hor jartzen dugu pixka bat nola izan den prozeso logiko eta koherente horren dinamika, bai, kualitatibo eta kuantitatiboa aipatu dudan bezala. Kualitatiboen aurkikuntzak, kuantitatiboen galdetegia aipatzeko pixkat, esango dugu kualitatiboko taldetan agertu diren elementu importanteenak, bai? Diskurso batzuk edo elementu diskursibo batzuk hobeto esateko, bai? Euskara Nafarroko kultura abestasuna da babestu beharreko, hori adostasun garbia izan zen.
elkarrekiko errespetua euskera eta gaztelaniaren artean izan behar da, eta haien hiztunen artean baita ere. Euskaren sustapena borontazkoa eta derrigorrezkoa izan behar da. Euskarazko edo euskararen irakaskuntza garatzea. Autu hori egiten dutenentzat gainerakoak behartu gabe, bai? Euskara administrazio publikoetako lanpostuetan sartzea. Zerbitzua emateko administrazioa kokatua dagoen ingurunearen arabera eskatzea eta ez modu orokorrean. Eta beste diskurso antzekoak. Komeni da esatea hemen hartu dugula elementu importantena zentralak, gero informean elementu asko gehiago daude eta hemen ezin dugu denak aipatu horregatik nolabait posible izango duzue gero informe zuzena irakurtzeko eta aztertzeko. Gero beste elementu diskursibo batzuk agertu diren baita ere, baino ez hain garbi, ez hain potentzia edo adostasunarekin. Adibidez, euskaraz hitz egiten dutenen arteko elkarrekiko laguntza, baloratzen zela, ikusten zela, euskaren aldekoak esia eraikitzen dute bestengandik banantzeko. Euskaldunak Nafarroako gizarteko talde privilegiatua. Eta privilegiatua esan nahi du talde bezala jendea gehiena nafartarrak oso ongi ikusten dutela, zeren erreforzuak eta laguntzak talde bezala izaten dute. Eta horregatik euskara sentimentu arroa bezala daukatela. Herritarrek ez dakite oro har Nafarroan osoko irakaskuntza publikoan legezko aukera dagoela euskaraz edo euskara ikasteko. Hori nabari ikusi da. Informazio falta dela oraindik euskara arloan, bai? Nafarroko euskarari buruzko oinarrizko ezagutza kulturala sartzea eskola programetan. Hori baita ere agertzen zen interesgarria bezala. Eta beste diskurso paralelo ere bai. Ikerketa osoaren emaitzak eta azkerta eta sintesi txiki bat orain Xabierrek eramango. Emaitzen azterketa eta sintesia horrela egingo dugu. Horrela antolatuta eta helburuen arabera antolatuta emango dugu. Lehenengo fase kuantitatiboaren atalak. Gero, nafar gehienen artean erditik gora agertzen diren elementu diskurtsiboak, erresonantziak lortzeko aukera handia dutenak, eta haien banaketa soziogeografikoa. Gero, bakarrik Nafarren gutxiengo batean erditik bera agertzen diren elementu diskurtsiboak, erresonantziak lortzeko aukera txikia dutenak eta agian disonantziak eragiteko aukera handia eta haien banaketa baita ere. Gero, herritarren jarrera euskararen sustapenari buruzkoa. Eta euskaldunen komunitatearen erreferentzialtasun soziala Nafar gizartean. Horiek izango dira, puntuak, atal honetako puntuak, garatuko ditugunak. Fase kuantitatiboaren atalak, 3 motako analisis egin dira. Aldagai bakarrekoa, eta hori da bakarrik hartu galdera bakoitzaren portzentaiak eta analisis estadistiko bat. Gero, 2 aldagaiko analisia, eta horretan kontingentzia taulak erabili dugu, eta ikusiko duzuenez informean, jikarratuaren analisis elkartasuna pixkan neurtzeko, aldagaien arteko lotura zein den. Eta azkenean, beste motako analisia egin dugu estadistiko eta izan da multifaktorial bat. Normalean, soziolinguistikan erabiltzen den analisis gutxi izan da, baina guretzat oso importantea zen, zeren ematen du posibidea ikusteko, batez ere ze porfiliak dauden euskararen alde edo ez dut esango euskararen kontra, eta hor baita ere erabili dugu aldagai nahiko, ikusiko duzuenez ez klasikoa direnak
adina, genero, eta baita ere sartu dugu azken hauteskundetan emandako botoa. Eta horrekin baita ere analisis bi variable edo bi aldagaikoa erabili dugu. Eta interesantea da, hemen ez dugu aipatuko, baina ez desan orain informean begiratzen baduzu ikusiko duzu zenbat posibilitate dauden sakabanatzeko batez ere datu kuantitatiboak. Txostenan partekatu dugu olako elemento kuantitatibo populazioaren tipologia, euskararen ezagutza, hezkuntza eta hezkuntzaren informazioa zean olaka dakiten, euskararen sustapena, hizkuntza komunitatea baita ere, euskarari buruzko jarreren inguruko beste aldagai batzuk, esan duan bezala, zeintzuk erabili dugun klasikoak ez direna. Eta analisis multifaktorial hori ez dut esan, baino erabili dugun eta ikusiko duzun analisis oso grafikoa da, eta korrespondentzia simple deitzen den analisis multifaktoriala erabili du. Nafar gehien artean agertzen diren elementu diskursiboak erresonantzia eragiteko aukera handia dutenek hauxe dira. Aipatuko ditugu, ordenatuta, goian lehenengo babesik handiena izan dutenak. Eta gero hortik behera, baina beti ere populazioaren edo gizartearen erditik gorako babesa dutenak. Orduan, lehenengo elementua da errespetua eta tolerantzia egon beharko litzateke euskararen eta gaztelaniaren eta haien hiztunen artean. Eta guztira 93% babesa izan du elementu honek. Altuena euskaldunen artean izan du. Eta basuena, baina baita ere oso altua, 85, adin 75 urtekoen urtetik gorakoen artean. Beste elementu bat da euskara babestu beharreko aberastasun kulturala. Guztira 85. Eta bitxia da, baina honek parekotasun handia du eurobarometroarekin. Han ideia berak edo galdera berak 84ko babesa izan du. Elementu honen babesik handiena euskaldunen artean izan du. Eta basuena tutera herriberan, baina 70ko babesarekin baita ere. Egokia irudituko litzaizuke eskolako programetan Nafarroako euskarari buruzko oinarrizko kultur nozio batzuk sartzea, guztira 82ko babesa. Altuena euskaldunen artean. Eta basuena 48ko babesarekin tutera herriberan. Euskara ikastea aukerakoa izan beharko litzateke nahi duten aurrentzat. Guztira 75. Altuena tutera herriberan. Eta basuena ipar-mendebaldean 56ko babesarekin baita ere. Ikusten duzuenez, galdera hauek edo gai hauek gutxi gora bera dira, etorri dira kualitatiboaren aurkikuntzetatik. Eta gero galdetegira joan ziren eta hor jasotzen ari dira. Euskaraz ez badakizu ikasi ahal izana gustatuko litzaizuke, guztira 76. Hemendik aurrera ez dut esango altuena eta basuena baizik eta emaitza orokorra. Datozen urteetan, Nafarroan euskara dakitenen 100koak gora egingo duela uste du. 75. Eta euskarak Nafarroan datozen urteetan izango duen presentziak gora egitea gustatuko litzaiake gora egitea euskarak. 74.
Nafarroan euskarazko kultur jarduera gehiago eskaini beharko lirateke haur eta familientzat. 73. Euskararen erabilera alderdikoia kaltegarria da hizkuntzarentzat. 72. Nafarroko kide izatearen sentimenduak elkartu egiten ditu gizartean eta hizkuntzan hain desberdinak diren komunitate honetako populazio eta eremuak. 71. Euskaraz dakitenen komunitateak ez du oztoporik sortzen ez dakitenengatik bereizteko. 70. Hau da, ideia hori atera zen alderantzizko formulazioan talde batzuetan. Inkestara eraman da, gertatu da, jendea ez dagoela bereizket oztopoen ideiarekin. Baizik eta iruditzen zaiela ez duela, euskaldunen komunitateak ez duela oztoporik sortzen. Euskaraz dakiten pertsonak asko laguntzen dira haien artean, eta hori positiboa da. 78. Administrazioan lanean hasteko, lanpostu edo lurralde jakin batzuetan eskatu beharko litzateke euskara. Guztira, 56. Uste duzu euskararen legeak aukera ematen diela Nafarroako haur guztiei nahi izan ezkero euskaraz ikasteko? Bai, ez edo ez dakit. Eta errealitatea da euskararen legeak bai, aukera ematen diela Nafarroa osoko haur guztiei euskaraz ikasteko ala nahi badute. Orduan, ezetz esan dute edo ez dakite, guztira 53. Ezetz uste dutenak bete-betean 40 dira eta ez dakitenak dira 13. Altuena, hau da, gehien uste dutenak legeak ez duela aukerarik ematen, gertatu da euskaldunen artean. Eta basuena, gutxien uste dutenak ez duela aukerarik ematen, Pirinio aldean gertatu da. Horrela gertu da. Euskara dakitenen komunitatea ez da talde privilegiatu bat Nafarroko gizartean. Guztira, 51. Eta Nafarroko gobernuak euskara orain baino gehiago sustatu behar du. Guztira, 50. Eta elementu horiek aipatu ondoren, haien sintesia, dokumentarioa. Elementu diskurtsibo garrantzitsu asko daude nafar gehienen artean, erditik gora agertzen direnak. Nafar gizartean erresonantzia positiboak eragiteko edo lortzeko aukera handia dutenak. Elementu horiek euskara Nafarroan sustatzearen aldekotzat jo daitezke. Eta elementu gehienek onarpena aurkitzen dute ez bakarrik gizarte orokorrean, baizik eta Nafarroako eskualde eta sektore soziodemografiko gehienetan ere. Onarpena normalean basoagoa gertatzen da Ribera Tutera eskualdean, baina hor ere normalean ez da erditik bera agertzen normalean. Eta orain bakarrik Nafarren gutxengo batean agertzen diren elementu diskursiboak, erresonantzian ordez disonantziak eragiteko aukera dutenak, bai? Ikusiko dugu baita ere zenbait datu. Orain, logika berarekin, baina behitik gora. Elementu hauek, hasieran esango ditugu, babesik txikiena izan dutenak, eta gero hortik gora. Euskarak ez luke Nafarroako hezkuntza sisteman egon behar. 4 esan dute hori. Euskarak Nafarroan duen presentziak behera egitea gustatuko litzaioke. 8 esan dute hori. Nafarroko gobernuak euskara orain baino gutxiago sustatu behar du. 13 esan dute hori. Euskaraz dakiten pertsonak asko laguntzen dira haien artean, eta hori positiboa da, esaldiaren aurka egotea 14 izan dira.
Ez litzaioke egokia irudituko eskolako programetan Nafarroko euskarari buruzko oinarrizko kultur nozio batzuk sartzea, guztira 16. Ikusten duzuenez, elementu hauek dira lehen babesa aurkitu dutenen artean agertu direnak, hauek dira parekoak kontrako iritziarekin. Administrazioan lanean hasteko, euskara pertsona guztiei eskatu beharko litzaieke. Babesa izan du 17% artean. Nafarroko haur guztiek ikasi beharko lukete euskara. Guztira 51%. Euskaraz dakitenen komunitateak oztopak sortzen ditu ez dakitenen gandik bereizteko. Esaldiarekin ados daudenak 22% dira. Euskara dakitenen komunitatea talde privilegiatua da Nafarroko gizartean. Esaldiarekin ados daudenak 25 dira. Talde privilegiatua batez ere privilegioak dituztela. Hau da, gobernuaren aldetik edo erakundeen aldetik babes berezia eta privilegioak dituztela. Hori da ideia nagusia, zentzu horretan agertu zen taldeetan batez ere. Eta hori uste dutenak 25% dira. Administrazioan lanean hasteko ez litzaioke inori euskara eskatu behar, 26%. Nafarroan ez litzateke euskarazko kultur jarduera gehiago eskaini beharko haur eta familientzat, 29%. Uste duzu euskararen legeak aukera ematen diela Nafarroko haur guztiei nahi izan ezkero euskaraz ikasteko? Bai, ez dakit. Baietz uste dutenak, aukera ematen duela legeak uste dutenak, ez dira erdira iristen. 47% dira. Altuena Goi Herriberan agertzen da. Eta basuena euskaldunen artean. Euskaraz dakiten pertsonek dinamismoa ematen diote Nafarroko gizarteari. Ados, guztira 48%. Erdira iristen, baina hala ere, hau izan da erantzun nagusia. Nahiz eta erdira ez iritsi. Eta elementu bakarrik gutxiengo batean erditik bera agertzen diren elementu diskurtsiboen sintesia edo komentarioa hau izan liteke. Nafarren gutxiengo baten babesa duten elementu diskurtsibo gehienak euskararen sustapenaren aurkakotzat jo litezkeenak dira. Horietako gehienen sostengua Nafarroako eskualde eta sektore demografiko guztietan geratzen da erditik bera. Elementu horien ehuneko altuenak normalean Herribera Tutera eskualdean agertzen dira, baina hor ere normalean ez dira nagusi izatera iristen. Eta logikoa denez, elementu horien ehuneko basuenak gehien bat euskaldunen artean agertzen dira. Orain, Nafarren jarrera euskararen sustapenari buruzkoa ikerketa honetako aldagiekin kalkulatu dugun emaitza sintetiko eta agregatua. Lehendabiziko azpimarratu nahi genuen datua da Nafar populazioaren 73% euskara sustatzearen aldekoa da. Ikusten baduzu hor, kontra nola sakabanatu dira, 20% ezalde ez aurkakoa eta 17% garbi aurkakoa. Konparatzen bada, eta konparazio badakizue estadistikan gauza ez dela erresa, 2021ko 7. inkesta soziolinguistikoan aldekoak agertzen ziren 30%. Esaten dut, galderak ez dira berdina planteatu
eta askotan ondorioak eta portzentaiak segun nola egiten diren galderak olakoa ateratzen dira. Guk galdera egin duguna oinarritu dugu diskurso kualitatiboan eta hor jarrera nahiko positiboa ikusten duen bezala ehuneko 73 euskararen sustatzearen aldekoa agertzen zaigu. Pasatu, bai. Beste aldetik, nafar populazioaren ehuneko 82 euskaldunen komunitatea erreferente positibo bezala hartzen dute. Xabirre baita eman ditu datu batzuk zehatzago hori ulertzeko. Eta elementu oso importantea. Eta hementxe, ehuneko 25 erreferentzia neutroa ematen dute, eta ehuneko 23 erreferentzialtasun negatiboa. Eta azken txanda honetan, begiratuko dugu baita ere ondorioak eta eztabaidak eta baita ere medio batzuk aplikatzeko politika. Bueno, ondorioak eta eztabaida lehenengoa da helburuen eta hipotesiaren betetze maila oso handia izan dela. Nabarmendu nahi dugu baita ere ikerketaren konsistentzia maila oso altua izan da. Bai, barneko eta gainera espama da. Uste nuen azken moduan neukala, barkatu. Bueno, ikerketaren konsistentzia maila oso altua da. Barnekoa, emaitzen artean eta fase kualitatibo eta kuantitatiboaren artean, zein kanpoko konsistentzia, beste iturri batzuekikoa. Hor, salbuespena da euskararen sustapenari buruzko jarrera. Lehen aipatu dugu, inkesta soziolinguistikoarekin alderatuta, guri desberdin ateratzen zaigu. Baina gure ikerketaren potentzia eta koherentziarekin. Ikerketaren berritasuna eta ezberdintasuna eta atal guztietan dago, hala ikusten dugu. Metodologian, konzeptuetan, nahiz eta erizek lehenago erabiliak izan, emaitzetan eta emaitzen analizian. Euskararen eta bere sustapenaren aldeko elementu diskurtsuek askoz babes handiagoa aurkitzen duten nafar populazioan kontrakoek baino. Eta ikerketak etorkizuneko inplikazioak ditu. Euskararen inguruko hizkuntza politikei begira Nafarroan, euskararen gainerako lurraldeetan ere, beste erregio edo gutxiengoen hizkuntzei begira baita ere, euskararen kausa sozialarentzat eta ikerketa berriei begira. Bueno, gomendio praktiko batzuk, baina garbi utzi nahi dugu, Xabier eta biok, datuak ikusita agertzen diren konbedioak direla. Guk ez dugula hor gure ideiak sartu, baizik eta datuak ikusita garbi zenolako posibilitateak ematen dituzte datuak praktikan eta politikak egiteko bai Nafarroko hizkuntza politikan edo baita ere instituzio sozialak, euskal munduan eta euskaltzale munduan holako proposamenak egiten ditugu. Lehen, gizarteko sektore guztiak aintzat hartzea, bai, egiterako euskararen promozioa. Hezkuntzako hizkuntza ereduak ezagutzera ematea herritarren artean. Ikusten da informazio falta direla eta zenbait eskubide daudela ja onartuak, baina populazio aldetik ez dira ezagutzen parte bat gutxienez. Ezagutze ematean Nafarroko legediak euskaraz ikasteko eskubidea aitortzen duela hezkuntza sistema osoan. Nafarroko euskarari buruzko oinarrizko kultur nozio batzuk sartzea hezkuntza programetan baita ere jarrera bezala onartua dago sektore sozial gehienetan. Hezkuntza sisteman familia etorkinentzako programa linguistikoak ezartzea, harrerako eta euskarari buruzko azalpenak emateko.
bereziki seme alabak lehenengo matrikulatzen dituztenean. Eta honetaz, bai talde kualitatiboan diskurso asko sortzen da, nola, etorkinen aldetik bere jarrera oso positiboa da, bere seme alabak hezkuntza euskaldun ereduetan sartzeko, baina momentu horretan informazio falta zaie, eta horregatik askotan joaten dira gaztelanezko eredutura. Beraz, eraginkortasuna handitzeko aukerak agertu dira ikerketan. Baina eragileek nahi dituzten erabakiak zein diskurtso erabili, zer egin, zer eskatu bestei, zer egin ikerketa honekin hartzen dituzte. Hori librea da eta eragileek nahi dutena egiten dute. Euskararen sustapena nafar gehienek erditik gora onartzen dituzten elementu diskurtsiboetatik egiten bada, gizartearen erresonantzia positiboak lortzeko aukera igotzen da. Eta euskararen sustapena nafarren gutxiengo batek onartzen dituen elementu diskurtsiboetatik egiten bada, gizartean erresonantziak lortzeko aukera jaisten da. Eta disonantziak agertzeko aukera igo egiten da. Eta denaren sintesi batean, ardatz konzeptualetan, bi ardatz konzeptualetan, horrela bildu liteke. Ardatz konzeptualak izango lirateke euskara sustatzea versus euskara oztopatzea eta borondatezkotasuna versus behartzea. Forma horrek hartuko lituzke ardatz konzeptual horiek. Ikusten dugunez, kuadrante honetan euskara sustatzea eta borondatezkotasuna elkartzen dira eta hor erresonantziak agertu daitezke. Euskara oztopatzeak disonantziak eragiten ditu modu guztietan, bai borondatez, bai behartuta. Eta behartzeak disonantziak eragiten ditu noski euskara oztopatzeko, bai, eta disonantziak eragiten ditu baita ere, euskara sustatu nahian, modu behartu batean egiten bada. Bai, azkenean hausnarketa metodologiko bat eta etorkizunari begira egin nahi genuen. Alde batikan zein baligarri izan den metodologia kualitatiboa erabiltzea, baina hortik aparte ikerketaren prozesuan badire elementu batzuk, bai, lehendabizikoa ikerketa deskribatu behar du prozesua, eta horrekin ikerketa gehienak egiten dute. Bigarrena da adierazi edo esplikatu ongi zergaitiak, nondik zergaitik gertatzen ari dire, adibidez momentu honetan euskararekiko jarreren aldaketa eta diskurso berriak sortzen. Hirugarren momentuan egin behar dena da nolabait baita ere inplikatu populazioa, bai? Eta hortarako behar dira beste metodologia gizarte parte hartzea, bai? Eta laugarren momentu batean baita ere azaldu eta ikerketen ondorioak populazioan eta sektore soziale guztiera bidaltzea. Momentu larria da zeren Eba Iluzek bere azken liburuan osongi deskribatzen du populismoa, den liburua populismoa bizitza emozionalan, bai? Liburu horretan garbi markatzen du nola momentu honetan botere aldetik eta Israel kasoa gaur egun gaurkotasuna duen osongi azpimarratzen du nola populismoa emozioak manipulatzen ditu. Bai, eta sortzen dira ez diskurso berriak, eta diskursoak manipulatua, emozioak manipulatzeko esan dudan bezala. Eta kaso horretan baita ere hizkuntzen egoera prozeso emotibo edo motivazio hauen prozeso horretan sartzen da baita ere, bai? Horregatik pesatzen dugu zen importantea den orain jarraian baita ere ez bakarrik ikerketa kuantitatibo, eta kualitatiboa eta emozio munduak ongi ulertzea eta aztertzea. Batez ere ikusi dugun bezala, zenolako importantzia daukan diskurso aldaketa gazteen inguruan eta genero eta gazteak nola
aldagaia bezala erabili behar da, eta gure txostenan baita ere ikusiko duzue, zenolako diferentziak dauden bai diskurso aldetik, baita ere jarreren aldetik. Hoxe izteko pixka bat. Eta hau izan da gure ikerketa. Mila esker.